Goazen elkarturik, piztuta fedea, argitan zabalik, maitasun bidea. Entzun dezagun apaltasunez, entzun dezagun jaunaren hitza, bere hitzetan gure egia, gure indarra, gure bizia. Goazen elkarturik, piztuta fedea, argitan zabalik, maitasun bidea. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin. Zenide maiteok, presta ezagun geure bihotza geure anima, Eukaristionetan parte hartu ahal izateko. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zahaltsua, eta geure bekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun, otoitz. Jauna, garbi ezazu zeure eliza, eta zaindu etengabe zeure errukiaz, eta zugabe ezin baitezake sendo iraun, zure laguntzak gida dezala beti. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta arrage bizi beizera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Erregeak bigarren liburutik. Egun haietan, Siriako erregearen gudalburu nagusia zen Naaman. Gizona hunditzat zeukan bere nagusiak, eta oso begiko zuen. Haren bitartez eman baitzion jauna garaipena Siriari. Baina gizon boteretsu hau legen arduna zen. Siriarrek erasoaldia egin zuten batean, neskatxa bat eraman zuten Gatibu Israeldik, eta Naamanen emaztearen eskame gelditu zen. Neskatxak etxeko Andreari esan zion, nere nagusia Samarian dagoen profetagana joango balitz, sendatuko lioke legenarra. Bere nagusiagana joan zen Naaman berri ematera. Hau eta hau dio Israelgo neskatxak. Siriako erregeak esan zion, zoaz bada gutuna emango dizut Israelgo erregearentzat. Joan zen beraz Naaman zilarrezko 10 talentu, urrezko 6.000 txampon eta 10 jantzizorta berekin harturik. Naamanek gutuna eman zion Israelgo erregeari honela zioen. Gutun honekin batera, Naaman nere zerbitzaria bidaltzen dizut, legenarra senda diezaiozun. Israelgo erregeak gutuna irakurtzean, jantziak urratu eta esan zuen. Jainkoa oten naiz bada ni, eridotza naiz bizia emateko, legenarra senda diezaiodan bidalio mendit gizon hau. Argi ikus dezakezue, aitzakia bila da bilela nere aurka. Jakin zuen Eliseok, jainkoaren gizonak, Israelgo erregeak jantziak urratu zituela, eta albiste hau bidali zion. Zer dela eta urratu dituzu jantziak? Datorrela nigana gizon hori, eta jakingo du badela profeta Israelen. Joan zen beraz Naaman bere zaldi, gurdi eta guzti,
eta Eliseoren etxe aurrean gelditu zen. Eliseok mezularia bidali zion esatera, zoaz eta harritzazu 7 bustialdi Jordan ibaian, eta garbi geldituko zera. Naaman bizikia zerre bazi joan esanez, uste nuen bera aterako zitzaidala, zutik jaunari bere jainkoari dei egingo ziola, eta alderdi gaixoa bere eskuzukituz sendatuko ninduela. Damaskoko Abana eta Farfar ibaiak ez ote dira bada Israelgo ur guztia baino hobeak, ez alnitekeen haietan busti eta garbi gelditu, eta itzuli eta bazi joan haserre bizian, baina bere morroiek hurbildu eta esan zioten, aita, profeta gauza zaila agindu izan balizu ere, ez alzenuen egingo, zenbat ez gehiago, busti zaitez eta garbi geldituko zara besterik esan ez dizunean. Jaitsi zen bada Naaman Siriarra Jordan ibaira, eta 7 bider murgildu zen jainkoaren gizonak agindu bezala. Eta legenarra desagertu eta haurtxoarena bezain garbi gelditu zitzaion haragia. Orduan jainkoaren gizonagana itzuli zen beste laguntalde osoarekin, eta haren aurrean zutik esan zion, orain badakit ez dela munduan jainkorik Israelena baizik. Jaunak esana, jainko biziaren egarri naiz, noiz iritsiko ote naiz, jainkoaren agurpegia ikustera. Jainko biziaren egarri naiz, noiz iritsiko ote naiz, jainkoaren agurpegia ikustera. Basauntza irrikaz uretara bezala, alaxeen ere gogoa ene jainko zugana. Jainkoaren egarri naiz, jainko biziaren egarri, noiz iritsiko ote naiz, jainkoaren aurpegia ikustera. Jainko biziaren egarri naiz, noiz iritsiko ote naiz, jainkoaren aurpegia ikustera. Bidal zeure argia eta egia, gidal nazatela, eta eraman zure mendisantura, zure bizilekura. Eta iritsiko naiz jainkoaren aldarera, neure poz betea dudan jainkoa gana. Zitaraz goretxiko zaitut jainkoa, ene jainkoa. Jainko biziaren egarri naiz, noiz iritsiko ote naiz, jainkoaren aurpegia ikustera. Jesukristo guri mintza, argi gure bihotza, jaunaren zainago, haren izadut itxearo, jaunaren amaita maitasuna, harena askapen betea. Jesukristo guri mintza, argi gure bihotza. Jauna zuekin. Jesukristoren evangelioa San Lukasen liburtik. Jesus Nazaretera joan zen, eta sinagogan jendeari esan zion, ara, nik egia esan, ez da profetarik bere herrian onartua edenik. Egiaz esaten dizuet, bazen emakume alargunik asko Israelen, Eliasen garaian. 3 urte eta 6 hilabete zeuria egin gabe egonik, lurralde guztian gozete gorrian izan zenean. Hala ere, jangoikoak ez zion haietako inor bidali Elias, Sidongo herrialdeko Sareptako alargunari baizik. Eta bazen
legen ardunik asko Israelen Eliseo profetaren garaia. Hala ere, etzen haietako inor sendatu, Siriako Naam baizik. Hauek entzutean, sinagogan zeuden guztiak amorruz bete ziren, eta jaikirik, Jesus herritik kanporatera eta herria eraikia zegoen mendiko amildegira eraman zuten, handik bera botatzeko asmotan. Baina Jesus haien ardetik igaro eta bere bidetik joan zen. Jaunak esana. Eskerrak zuri, jauna. Gaurko evangelioa erakusten digu nola batzutan ongia egitea ez da bide erreza. Danok nahi dugu geure bizitzan zerbait ona egitea, ez? Eta ez bakarrik zerbait ona baizik eta ongia geuregan edukitzea, ez? Eta horrekin batera geure inguruko pertsonei on hori eskaintzea, jainko bizi hori eskaintzea. Eta hori kontzeptualki daukaguna ekintzeta bideratzea erreza da, baino ausarta izan behar da. Porque hemen evangelioan ikusten dan bezala, ez da? Benetan hori bizi bali madegu, bide erresak ez ditugu eukiko. Hartuko gaituzte eta botako gaituzte goikalde batetik, ez da? Zergatik, gaur egun geure biziak gidatzen duen gauza ez da zerbait ona. Ez gera bizi maitasunaren menpe, ez gera bizi ongiaren menpe, ez gera bizi pakearen eta errukiaren menpe. Ez. Bizi gea interesen menpe. Danok, eskema horretan sartzen gea, ez? Eta gure jangoikoak bihozberritzera bidaltzen gaituenean esan nahi digu eskema horretatik ertetzeko gonbidapena luzatzen digu. Interesen eskematik ertetzeko eta maitasunaren eskeman sartzeko. Santu batek esaten zuen, ulertuko balima genuke, zenolako maitasuna digun jainkoak gutako bakoitzari, geure bihotza, geure barruak etzun onartuko hori, hain handia dalako lertu ingo zala geure barrua. Bituzet tesitura honean jartzen gera, Es el concepto de morir por el amor, ¿no? Decía un santo, si contemplásemos y fuésemos conscientes del amor que Dios nos tiene a cada uno de nosotros, no habría ningún órgano en nuestro interior que lo pudiese contener y explotarían. Moriríamos del amor que Dios nos derrama a nosotros. Por eso Dios nos tiene que amar en amor humano de Jesucristo, que es la canalización propia para que cada uno de nosotros como humanos podamos acoger aquello que podemos acoger. Si yo tengo una botella de 2 litros y la quiero llenar y de repente me vienen 5.000 litros de agua encima, pues no sé si lleno la botella, pero me ahogo seguro.
Pasa lo mismo con el Señor, con el amor de Dios. Que el amor de Dios es tan semejante que creó todo el universo por cada uno de nosotros que no cabe en nuestro adentro. Y el Señor, cuando nos invita a esa conversión, es a convertirnos, a verter nuestra vida en el amor de Dios. Que nuestro vaso, nuestra vida, sea llena por ese amor infinito que Dios nos tiene. Eso es la Cuaresma, ¿eh? Y como culmen del amor es la entrega del hombre más perfecto, del Hijo de Dios, del amor puro, del sin pecado, por cada uno de nosotros. Que no llegue la Semana Santa, o eso le pedimos al Señor, que no llegue la Semana Santa sin que lleguemos a descubrir este gran don. Ya hemos subido más de la mitad de la Cuaresma, estamos a las puertas de la Semana Santa, y que descubramos que es un camino de apertura del corazón humano al corazón divino en conexión de ese amor que se nos quiere derramar a cada uno de nosotros. Y desde ahí, vivir en una prolongación eterna. En ese vivir no tiene cabida ningún sufrimiento, ni la muerte, ni nada. Sí que tiene cabida, pero no tiene poder de transformación de la vida, porque se vive en la divinidad del amor, no en el amor propio, ¿no? ¿De qué me sirve? ¿Qué me va a tocar a mí? ¿Qué me va a zarandear a mí una enfermedad? Si yo estoy consciente y estoy viviendo en aquel amor que Él me da. Y esa es mi vida. Que mi voluntad sea hacer su voluntad, porque es superior a lo que yo puedo concebir. Pues hoy le pedimos al Señor que seamos conscientes, como esta mujer de Sarepta, seamos conscientes de todo el amor que el Señor nos quiere derramar. Que no seremos comprendidos, no, pero seremos glorificados por su amor. Zuzen dezaizkigun Jainko gure jaunari eskari hauek. Pasko bidean doan Eliz elkartea Jangoikoaren hitza entzunez eta barne berrituz prestada dela bere jaunaren jaunaren eriotz piztuerak egia ospatzeko. Eska dezaiogun jaunari. Gaizki tratatuak diren emakume, gizaseme, haur, adineko, ezindu eta gaixoentzat izan gaitezela kristauok benetako zenide. Eska dezaiogun jaunari. Kristau elkarte guztietan izan daitezela arduradun zerbitzua, profeta lana eta zerbitzari eginkizuna betetzeko prest egongo diren bokaziodunak. Eska dezaiogun jaunari. Ardezagula arretaz Jangoikoak garizuman zehar egin digun bihotz berritzeko deia. Jesusekin hil eta pizteko prest egon gaitezen. Eska dezaiogun jaunari. Hau dana eskatzen dizugu Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Lurren Jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu orain ekarri zugun ogi hau, lurrain indarrak eta gizakren lanak sortua, hau xengo zaigu betiko zorenaren ogi. Bedekatu azok jauna,
Bedeinkatu azu jauna zeru lurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu orain ekarri zugun ardo hau, matxo endarrak eta gizakeren lanak sortua, hau xengo zaigu, betiko zurenaren edari. Egin dezagun otoiz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Sakramentu jauna, zugorezteko eskaintzen dizugun opari hau, egizu guretza salbamen sakramentu, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zueki, gora bihotzak, eskerra jangoiko gure jaunari, egoki da bai, zure izena bedenkatzea, errukian aberatxazaren aita Pasko argirantzako geure bidean, Kristoren pausoei jarraitzen diegun aldi honetan. Kristo baita maitasunean adizkidetua izan den gizadiaren maisu eta eredua. Zu jauna, garizumako basamortuan barrena, irtera berriaren bidea zabaltzen diozu Elizari. Bioz damutu eta humilduaz mendizat santura iristean, piztu dezagun guregan itunaren herri izateko bokazioa. Zure izena bedenkatu, zure hitza entzun, eta zeure miragarriak posez ikustera deitua izan den herri izateko bokazioa. Salbamen ezaugarri hauengatik, zeure aintzaren zerbitzare diren aingeruekin batean, zeure gorezpenak abesten ditugu. Santu, santu, santua, diren guztien jaiko jauna. Zero lurrak beterizka, zure bizira. Osana, zero goienet, bedenkatua jaunaren izenean datorrena. Osana zero goienetan. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu garduek, zeure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu. Eta eskerrak manez atitu zuen, eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Berean afalondoan kaliz harturik berriz ere eskerrak manez bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta. Itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizu hau nire oregarri. Sinismenaren misterioa. Hil eta piztu zera. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren hogea eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak manez aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako, eta palki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta dola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zeure Eliza, eramazu maitasun osora Frantzisko gure aita santuarekin, Fernando gure gotzaiarekin, eta Eliz gizon guztiekin batean. Era berean izan gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak, eta hildako guztiak ere, harritzazu zeure arpegeren argitan. Errukizak izkiguarren gu guztiok betiko bizi eritxe ezagun, jangoikoaren Ama Maria Birjina doatxoarekin,
haren zenar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizalde guztietan zure adizkide izan diren santuekin. Haiekin batean gorezitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan zuri jainkoa eta guztiun horri, Espiritu Santuarekin batean ospetaintza guztia, gizalde eta gizalde guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe, esan dezagun. Gure aita, zeruetan zerrena. Santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinua, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur egun ontako ogia. Barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero. Ez gaitzazu utziten taldian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzatik. Atera gaitzazu jauna gaiz guztietatik, emaguzu pakea guro gunotan, zure errukiaren esker bekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan zendo, betiko zurenaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorreko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei, pakea usten dizuet, neure pakea ematen, begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure bekatuei. Eta zure gogoa den bezala emaio zu Elizari pakea. Eman batasuna, errage bizi behizera gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin, emaio zue pakea alkarri. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzun duzu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzun duzu munduko pekatua, erruki. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzun duzu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Hemen jangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatua kentzen duena, zorion txua jaunaren maira deituak. Jauna, iznei zinor zure etxean. Eta zelatuko naiz. Egin dezagun, otoitz. Sakramentu honetan parte hartzeak garbi gaitzala jauna eta eman dezaigula batasuna,
Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, zaindu ezazu jauna zeure esku indartsuaz, ezke datorkizun zeure herri hau. Garbi ezazu eta zuzendu, bizitza honetako gora beretan zuk lagundurik, betiereko ondasunak bila ditzan. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, eta bedeinkaz-itzatela jangoiko alguztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren pakean. Batek Mariari, dio graziaz betega, jangoikoaren semeari, emango diozu sortzea. Goizarratxeta eguerditan, amagorezten zaitogo, haingero garen itzak berak, guk ere zaten ditugu. Eskerrik asko etorri zaten guztioi, zaindu zaitezte eta jaune lagun bihar elkar ikusten dugu arratzalde eta gabon bat izan dezazuela.